Eusfera da gure aurren unibertsoa euskalduntzeko abiatu dugun ekimena. Maiatzaren 7tik 17ra egongo dira Euskal Herriko 110 herri inguru ekintza hauetan parte hartzen, eta 150 euspazio izango ditugu martxan. Euspazioak dira familientzako elkarguneak. Hemen dugu Irauli Iruñeko Gaztelu plazan gure lehen euspazioa izango dena, eta hemendik eta maiatzaren 17ra bitarte izango dituzue bertan parte hartzeko ekintza gehiago Euskal Herri osoan zehar.